Aratz Garmendiak arte martzial mistoa praktikatzen du eta haur eta helduen entrenatzailea da, baita ikusmen arazoak dituzten pertsonena ere. Aitziberrek judoa praktikatzen du eta biak ere arte martzialen munduan sartuta daude. Kirol hauetan nola hasi ziren azalduko digute gaur. Kaixo Aratz, kaixo Aitziber. Kaixo. Hasteko hori da, nola hasi zineten arte martzialen mundu honetan? Zu ezik ez dela. Ni txikitan hasi nintzen, 6 urte nituela, lagun batek hasi zen judo egiten, eta xermari hartu nun, eta horrela hasi nintzen, bera utzi zuen, eta nik horrela segitu nintzen, eta orain arte. Aratz? Ni 3 urte nituela, gurasoak karate egiten apuntatu nintzen. Urteak pasata, 8 urte nituela, Garriko Baltzata eta unibertsitatean hasita, ni befiko ikasi nun biturien, judora pasa nintzen. Judoan bebai, urteak pasatan 5-6 urte Garriko Baltzatara nun berriro, eta Bilbora bueltatzerakoan jiu-jitsu brasildarra da Muay Thai praktikatzen hasi nintzen, eta egun baten proposatu hostien txapelketa baten ostean guzu borrokatu bela, eta nien nekin bez zen bela gau belak hori zuite duzu borroka bakarra gau batean, baina arauti gogorrago bategaz. Eta esperimentua izan nintzen, ondo ataratzen, eta egun holan irausten dut nire diruatzen bizitza. Eta zer erakarri zituen arte martzial mundu honetatik, bertan segitzeko? Ni uste pixkat baloreak eta ikasten duzuna, ez da besterik ez teknikak edo borroka egitea dago beste gauz asko atzetikan. Eta nik uste hori dela pixkat engantzatzen duena. Bai, hori da. Ni hasiera batean ez dozu erreatik egiten. Hasiten zan igual sasoia lortzeko, o igual autodefentsa pixka bat jakiteko, baina arte martzialetako baloreak eta printzipioak erakutsita eta ikasita hori da erakartzen nahitue, gutik behintzat. Egia da, kanpotik ikusita borroka eta horrelako arte martzialak agian gogorrak dirudite ez, edo ezakit violentoak igual egiten altzaile jendeari, baina ez da horrela zehazki ez. Ganera oin nire horpegia ikusita, igual ez da hobetzen irudia. Gauza da, kirol olimpiko bat zu ez dozu makarra txat edo gogorrago txat hartzen. Eta ganera, olimpiadetan dekozu borroka librea, judoa, taekwondoa eta boxeoa. Eta azkenengotan ganera nola Japonen izan dian, karatea bedekozu. Hori, bata bestea ikusita ez dozu zeo zer arraro ikusten, baina danak batuta da lortzen duzunean MMA. Bata bestea ez bat diez makarrak, denak batuta be ez diez egatik izan behar. Hori da. Eta zuek profesionalak zarete, baina ez duzue bakarrik horta... Bera da profesional. Nerekin entrenamendu kidea eta laguntzaia. Baina ez duzue bakarra hortan zentratzen, zuen bizi laborala, hau da, zuek entrenatzaileak zarete, eta bertze lan batzuekin ere bateratzen duzue, hau ez, kirola. Ni be arte martzial mixtotako gimnasio bat dakak Bilbon, eta be bai Ororetako Kentai gimnasioan MMA klaseak emoteoaz. Ni laguntzen diot eta gero ospitalean lan egiten dut. Eta Aratz lehenago aipatu dugun bezala, ikusmen arazoak dituzten pertsonekin ere lan egiten duzu. Gimnasioa erosi aurretik, ontzen egiten nuen lan, eta Euskal Herriko urritasuna daukien hori pertsonek hasiten nuen. Da Euskal Herriko itxuen hori judo selekzioa eramaten nuen. Eta nola da beraiekin lan egitea, entrenamenduak nola egiten dire zehazki? Guztiz ez dagoa ezberdintasun handirik. Batzuk resto bizuala daukiez, eta beste batzuk ez dut hori ikusten ez, baina batez be, zuk deko zuzen arazoak zure buruan dauz. Benetan entrenamendu arazorik sarri ez diez gertatzen. Eta nola da arte martzialetan aritzen diren kirolarien egunerokoa? Pentsatzen dut lehiaketetan edo borroketan pentsatuta ez, antolatzen duzuela zuen eguna, zuen entrenamenduak. Ni nerea bai, esken bera bai bere eguna antolatu egiten dau nire beharrentzako. Hoi nahi bez, pisun gehiegi bajatu behot bariku ostirala.
ostiralerako 4 kilo bajatu behotasun nino eta nire eguna guztiz ordenata dau, baina bera bai bere eguna ordena egiten dau nire beharrentzako, azken finean ba hori bion garaipena da. Aipatu duzu, asteburu honetan hortziralean baduzula borroka. Larun batean. Eta horri begira, entrenamendu gogorrauak eta, 4 kilo bajatu behar dituzula eta... Berez 12 bajatuaz. Ja, azken egunean deshidratazioa ditugu. Eta entrenamenduak ja ez diezain gogorrak. Batez be pisura bideratuta dauz entrenamenduak. Bai, azkeneko 8-10 asteak guztiz borrokarako biratutaz, da egunero 2 edo 3 entrenamendu egin behazuz. Eta gogorra izanen da hori, ez? Hori... Beste zer ezagutzen ez duen batentzat, ez, imaginau egiten dut, zuek igualitin zuek gogorra izango ala. Ez que egunerokoa, nire bizitzen ez dut beste egin, behaz. Ez da oso gogorra ez jatek bitzen. Eta nola aurre ikusten duzu asteburu honetako borroka? Bueno, interesante. Interesante, bai, ilusio handiz. Eta gainera, estilo oso ezberdinetako borrokalariak gara. Ni oso jotxaile gogorra naz, eta bera jabe adorea, ez da giza, lurrera botatzen zaituena eta jabe egitea dutxune. Orduan, oso estilo kontrakoa daukaguz, da batez be, depende non mantentzen den borroka, baten alde edo bestearen alde argi joango dela pentsatzen. Hori da, gakoa izanen da, ez? Nola... Zure distantzia mantendu borroka, zugurosun distantzian. Eta, Aitziber, zure hurrengo erronka edo lehiaketa... Ez, oraindik ez dut egingo. Ez da gure, baina egingo da. Entrenatzen jarraituko duzu, Bai, entrenatzen bai, fijo. Ikusiko dugu, bai. Eta azkenik nola animatuko zenukete jendea arte martzialak probatzera edo igual lehen aipatu dugu ez, beldur hori kentzera, bakian errespetua ematen duelako horrelako kirol batek, ez? Bai umientzako, bai nagusientzako, arte martzialen onurak ez diez batez be gaitasun fisikoetara eroaten, hau da indarra, abiadura edo erresistentzia. Horiek be bai, batez be, trebetasunak batez be hori, oreka, konzentrazioa, horrengo gauzak finak landu egiten diez. Eguneroko onurarentzako garrantzitsua bat dira sasoi fisikoa baina. Bai, balore bereziak ditu, ez? Kirol honek, agian aur txikietatik hasita laguntzen aldietela beraien bertzen egunerokoetan, ez? Hori da. Mil esker eta zorte hon. Zuei.